gaur da eguna, esan daitekena benetako asmakizuna izan zela eta bete-betean asmatu genuela Nafarroa Garaiko estrategia propioa diseinatzen. Nafarroa mailako azterketa bat egiteko, ezinbestekoa da ere Ezker Abertzalearen estrategia orokorraren gaineko hausnarketa bat egitea eta bere alde on eta txar guztiak aztertzea. Askapen estrategiak zentzua izan zuen eta ezinbestekoa izan zen erreforma postfrankistaren garai horretan Nafar espainolismoari aurre egiteko. Edo Nafar espainolismoari bilduko zuen foru hobekuntzari aurre egiteko. Baina egia ere, urteak aurrera joan ahala, ez genuela asmatu estrategia hori garai berrietara egokitzen. Zorionez jabetu ginen eta horretara jarri ginen aspaldi. Zen erresa izan, estrategia orokorra Nafarroa garaira egokitzen, hemen gatazka bereziki latza izan zelako. Errepresio bortitza eta gu baztertzeko saio oso gogorrak pairatu genituen eta horrek sartu gintuen nolabait erresistentzia dinamika batean eta erresistentzia dinamika horretan ateratzeko urteak behar izan genituen. Baina, bueno, gaur da eguna, esan daitekena benetako asmakizuna izan zela eta bete-betean asmatu genuela Nafarroa Garaiko estrategia propioa diseinatzen. Horrek posibilitatu bai du edo aukerak ireki baititu eztabaidaren zenbait arau aldatzeko. Esate baterako, aldaketa posible izan zen neurri handi batean estrategia aldatu zelako. Badakigu etzela faktore bakarra izan, faktore asko egin zutela posible aldaketa, baina ezin daukatu adibidez politika mailan aliantza ausartak egiteko aukerak zabaldu zituela estrategia horrek. Eta aliantza ausart horiek izan zirela aldaketaren motor nagusienetako bat. Bestetik ere, estrategia nazionala hiru esparrutan eta hiru erritmotan garatu izana ona izan da eta modu positiboan baloratzen da. Zer nolabait guk bolada batean katran bilatutak egon ginen korapilo batetan, lurralde batasun abia puntutzat jartzen genuen, eta horrek estatuari ematen zizkion nolabait konfliktuaren parte baten giltza. Haiek ez zuten inoiz onartuko hori eta gure kasuan indarko relazioak ez ziren nahikoak. Beraz, indarko relazio horiek aldatzeko lanean jar ginenean, beraz, lurralde batasuna horren ondorio bezala kokatu genuenean hasi ginen korapilo hori askatzen. Ukaezina da erregimen honen deseraikuntzan aurrera pausuak eman ditugula eta horrek alarma guztiak piztu egin dituela.